baserritik iesi. Kaixo, basonetako onzanai, begi handi hauekin dendena ikusten dut gauean baitari. Kokotxo, ama duzu, non nazai, bai, jona, ikusiko oloa nahi. Kua, nire lagunekin ikusua biztu nahi, baina gaur ies egingo dugu, kua. Ni alkupea nahi, be. Ni ez naiz ikusuan bizi, basoan bizi nahi, funtsintxa bat naiz. Ni azeri nauzue, azeririk maltzurna. Gozea, hilda nago. Uste dut gau abendura izugarri bat ezagutu beharko dara. Etorri nirekin. Kaixo, darrateatea, zer aupe... Noski, kua, ikusioan ez ditudalako ezeban egin eta ekeri egin ere. Pasatuko berruke huetatxo bat emanez, baina nola, atea izte baldin badago. Entzun lagunak, atea irekita dago. Benetan? Bai. Bai noski, korri, baserritarra ohartu baino lehen, kua. Baina usatarik animalitxo hauek ez da, naiz eta lehengua iritsi zen. Guinetik ateratzen direla ez dute berrurik. Gertatuko ez. Ondo ikusteko nire begiak zagarriko dituta. Ea, daudenen Azeri jauna, beti bezala zelatan. azeri nauzue, basoko alkatea, gai utxik, hau goze handia. Ote dauden arkume, oioa eta atea. Ara, ate irekita dago. Azeri goteti hau, jaten pentsatzen nola bestela. Animaliak galduta dauden basoan. Nire lagun gaixoak. Nere usaimenarekin segituko diot denak jajaja. Nik aurkitu behar ditut lehenago. Baina nolakoa den azeria ez da lortuko ez du animal
Kaixo laguntza, lagunak. Laguntza behar